Eskaintzen dugu aurten ama izan eta bi irakasle. Guruntze eta bere zen esan Ainhoa eta bere zen ekeri bihotze eta ikuskara gara. Bueno, azken momentu montatu dugu eta hor llego. Kanta hau zetorre, porque atzo daga kanta egun amonek eman gatu dut, egin dut, eta hori zakatik maitu. Osune, kanta hau zutak elkoa, jokene. Azko maite izu, eta kanta hau zutak elkoa. We got to
Urtero ospakizun